Bueno, hau pasatuko dugu? Bai, horrengoan. Bueno, hau da, bai. Bueno, gu Arantzabela ikastolatik gatoz, Mikel Zuzendaria eta Patri ikasketa burua, eta Nuriak esan duen bezala, azkenean praktika honak momentua ekartzera edo momentu hori da, barkatu, urdurinago, hainbeste jende egon da, baina gu be esan behar dugu gure praktika pixkat imperfektua dela. Gu be ikasten ari garelako eta, pixkanaka guztien arteko lan horretan gauzak ikasten goazelako. Nuriak esan duen moduan, gu diagnostikoa egin genuen, gure haur eta gazten eskolaz kanpoko jarduerak zeintzuk ziren eta ze hizkuntzatan, zein tokitan, ze esparru erabiltzen zituzten auzoa, eragile guztiak elkartu ginen eta ikastolatik bideratzen ditugu gehien bat, zailtasun edo laguntza gehiago behar dituzten, ikasle horiek beraiekin harremanetan jartzen gara, aholkularien bitartez, egiten dugu zubi hori. Eta, esan dugun moduan, helburu komunak ditugu, guztiok elkarlanian egiteko eta, sarean lan egiteko. Hemen jarri dugu, egindako, Salburu auzoan egindako diagnostikoa, egia da, Salburuako Gasteize auzo badela, baina beste auzo batzuetara, igual, ehunekoak antzekoak izango ziren. Hemen ikusten dugu, ikasleen 80% kanpoko ekintzetan parte hartzen duela, baina 20% ez duela parte hartzen. Gero, deigarria gauza batzuk, adibidez, ingeleseko akademiak pisu handia daukatela auzoan, eta hor, hausnarketa bat egin behar dugu, zergatik ingelesa eta euskara ze hutsune edo ze puntuan dagoen. Kirola be pisu handia dauka, ekintza hauetan, hor bai eta gure elkartzen garenean askotan komentatzen dugu, ze hizkuntzatan, begiralek gu saiatzen gara euskaraz, eta formakuntzak ematen zizkie be bai, baina hori be azalaratzen da. Jarduera artistikoa be bai, 16%, eskola laguntza hor jartzen du 2,5%, guk uste dugu ez dela errealeko, ez dela erreala, portzentai hori, nik uste dugu handiagoa dela, eta gero hori, 3 eragile mota daudela, ikastetxeak udala, eta eragile pribatuak, klubak eta akademiak, eta hor aldugun guztia gure artean elkartzen garenean saiatzen gara euskara erdigunean jartzea eta ikasleak be bai. Eta gero euskararen presentzia udala eta ikastetzen eskaintzan 63% izan aldela esan dezakogu, eta pribatuen kasuan 33%. Bueno, nik parentesi bat irekiko dut, ni ere urdurinago. Oroitu nahi, Zanbalan edo Furious Bako lehen aldian eserita nengoenean, sentsazio berberarekin atera naiz ona. Aurkezpen hau prestatu genuenean, beti gabiltza denboraz nahiko ez du, orduan ere esan genuen, adimen artifiziala tresna bada, tresna egokia izan daiteke, batzutan segun erabilera beti bezala, tresna guztiak bezala, denbora aurrezteko esan galdetu genion, zer zen sarean lan egitea. Eta hor traola pila bate jarri ditugu, traola horiek irakurketa ez dute errasten, orduan nire helburua izango da, puntu bakoitzari buruzko aipamen txiki bat egitea. Gure helburua partekatua da, hau da, hainbat eragile gaude, bilerak egiten ditugunean gizarte etxean, auzoko hainbat eragile gaude, eta benetan aberasgarria da ikustea osasun zentroko ikuspegia, udalaren baliabideak zeintzuk diren, elkarte eta familia elkarteetan egiten den lana, hori uztartu eta saretzeko hori da gure helburua. Egiten den guztia modu eraginkor batean kudeatzea eta lotura bat horri ematea. Gure mugak ere baditugu, gure epeak eta denborak eta administrazioak dituen denborak eta batzutan gehienetan askotan ez doaz bat, eta hor baditugu ere hobetzeko tarte batzuk ere.
Adibide bezala, datorren astean edo hurrengoan gau beltza dator, gure familia elkarteak ekintza hori sustatzen dute, 3 eskolaetako hezkuntza batzordeetatik eta irakasleen aldetik, bateratu dira abestiak, bateratu dira ekintzak, gero auzo mailan egiten den ekintza bateratu horretara, ikasleek kondaira berdinarekin juteko, oinarri minimo batzuekin juteko, abestiekin adibidez. Agate deunarekin berdin, udalekuak antolatzen direnean udan ere ikusi genuen nola batzutan udalaren eskaintza eta familia elkarteen eskaintzak solapatzen ziren, eta horrekin ere diagnostikoa egin eta gauza batzuk aldatu ziren. Ekintza guzti hauetan beti euskararen garrantzia eta aukera berdintasuna bermatzen saiatzen gara. Eta hau izan da momentuz guk esan beharrekoa, orain Asier Lerrekabarriko familia elkartetik eta Salburu auzoko elkartetik gauza gehiago azalduko dizkizu.